Busturia Urdaibaien kokatuta dagoen landa herria da, eta pausuz pausu iraunkortasunaren bidea jorratzen doa. Horregatik uste dugu, konposta eragin eta erabiltzeko aukera handiak dituela Busturik. Busturin gauz. Busturia dibertsoa eta aberatsa da. Guk honetaz gozatzen dugu. Baina hau, utzi gure dugu bebai, datozen belaunaldiak gozatu dezaten. Horretarako, iraunkortasun irizpidekin jokatu behar dugu. Eta zer da iraunkortasun irizpidekin jokatzea? Berez, mantendu daitezken baliabidea baino kantidade handiago bat ez gastatzea. Eta dekoguzen ekosistemak ez kutsatzea. Horixe da iraunkortasun irizpidekin jokatzea. Eta horrela, jokatu gure dugu guk gure hondakinekin. Eta zetan fijatu gara nola jokatu jakiteko? Dugun inguruan, naturan. Naturak, hemen basoak, berez jokatzen du iraunkortasun irizpidekin. Eta esplikatuko dugu nola egiten duen. Zertan fijatu gara nola jokatu jakiteko? Naturaren funtzionamentuan fijatu gara. Hemen gauz, Aingerubideko aristian. Aingerubideko aristian bizi diren izaki guztiek, landarak, animaliak eta bar, sortzen dituzten hondakinak, ingurumen honek, ekosistema honek, jasotzen ditu eta berriro birziklatzen ditu, berriro sartzen dira zikloan eta elikagai bihurtzen dira zuhaitzentzako, gatz minerala modura, eta animalientzako, zuhaitza botatzen dituzten eskurren modura, txorile jateko. Hemen, berez ez da hondakinik sortzen, etengabe buelta emoten du materiak. Lehenengoz gauza bat da, gero beste gauza bat, eta etengabe zikloa martxan dabil, biziaren zikloa. Ez dago hondakinik. Baina gu hona bagatoz, eta botatzen badugu plastiko hori ez da birziklatzen hemen, hori lekuz kanpo dago. Naturak funtzionatzeko bere lekuan behar ditu berak sortzen dituen hondakinak. Bere lekuan badaude bi hondakinak dira eta ez dira zaborra bihurtuko, ez dira inora eroan behar zerretzera zabortegietara. Berez birziklatzen ditu bere hondakinak naturak. Eta hori da guk kopiatu gure duguna, busturiarrok gure zaborrarekin nola jokatu jakiteko. Etxeetan sortzen den hondakin organikoen 30% bio-hondakina edo hondakin konpostagarria da. Hondakin zati hau berriz baliabide bihurtzeko, Busturian bi bide egongo dira. Lehena, auzo konposta guneak izango dira, aspe eta presapen kokatuak. Busturiko herritar guztiek erabiliar izango dituzte. Herrizen, naturak funtzionatzen dauen moduan funtzionatzen badugu, hau da, gure hondakinak sailkatute batu eta naturatik urten diren hostoak, bedarrak eta landaren azalak eta horrek guztiak bereiztuta ekartzen badugu
konpostagune honetara, natura bera enkargatuko da horrek danak deskonposatzen eta materia organiko berriro bihurtzen, basoan gertatzen zan moduen. Materia hori konposta deitzen da, eta berriro bueltatzen da ziklora, basoko ziklora, herriko lorategisetan edo etxeko lorategisetan erabili ahal izateko konposta, abonoa izango dugu. Ez da sortuko inolako zaborrik, berriro berrerabili ahal izango da. Birziklatu bezala, kasu honetan materia organikoaren zikloa. Inolako zaborrik sortu barik, gure hondakinak naturara bueltatu ditugu ziklo bat zerratuz. Berriro bizitza sortzeko, berriro landarek elikatzeko. Bigarren aukera edukiontzi marroia izango da. Edukiontzi marroia erabiltzeko aurretiaz izena eman beharko da. Webgunean, Busturiko udaletxan edo Altamirako kulturetxean. Izena emandako guztiei, kaleko edukiontzia irekiko duen giltza emango zaie, poltsa konpostagarri eta etxeko edukiontzi txiki batekin batera. Eta honekin bukatzen dugu materialen zikloa. Naturatik jaso dana, naturara bueltatzen da, zikloa itxiz eta landareak berriro elikatuz. Konpostaren erabilera nagusitzen bada, produktu kimiko eta kaltegarri gutxiago erabiliko dira. Horrela, lurrak hobeto zainduko ditugu eta hauen emankortasuna gehitu egingo da, ateratako uztak inongo produktuekin mindu gabe. Beraz, gogoratu, ez nahaztu, sailkatu.